Mitxen barruan epelia. Horxen, haize fina da bilda. Hori da, ondo fina gaina. Hola. Zein izango diagarko platerak? Ba- Bueno, lehen da biziko bakarrik izan zazu. Lehenengo, Bai. ingo piparren podina. Pipar gorrien podina. Vale, osagaiak izango izkizuet. Arrautzak, baratxuria, piper beltz zuria, pikillo piper gorriak. Gurina eta esne gaina. Prestazitzeko. Bai, posazikoa, Hasiko hasikoa. gara, hori da. Bueno, lehenengo gurina hartuko dugu, puxkat. Bai. Horre pintxa. Hiru berakatz. Igo hemen. Berakatza, baratxuria. Batxuria, bai. Ondo, Hori da. ondo esan dago, bera. Oin, Berakatza. ingo duguna, piperrak, piper gorriak, danak. Ai, barkatu. Kontu, lasai, jode. lasai. Lasai, ondo. Zea, hemen zenbat poto dazkazu? Pare bat horrela, ez? Hemen dare, Bi bai, kilo erdi bat. kilo erdi bat. Kilo erdi bat. Dago. Oin hau, txikitsu ingu, Bai, itxartian. Hau nola doian, ondo ezta. bai. Esto izan dira. Hau gero dana botatzen dugu hemen, dana txikitzeko. Ja, nahikoa. Hemen bota ona, Abildu da. lasen. Listo. Engatza botako diot. Gatza bizkat. Hori da soinu ondila da, eta isisili gabe mintzen. ezta? Hain, Hori da. dana ondo deseindu daia, nahaztuta. Bai. Hau ze izaten da, lehen da biziko platera bezala, zarrera bezala. Hau, izaten da, bai, gutxi gora bera izaten da, ipintzeko pikoteuan edo pikote holaxe, guan bai. horrela. Hau egunero ipintzen dut kartan, danei ipintzen dut zau hau. Hau erreza da itxia, Erreza. Hori da, kenduko diot, eta hartzea garbitzea, ez da? Bai, Hori da, soinuak inetzan entzuten, eta, Laxe. galdetu izuta ber kartan Bai. dakazu, baina esan dezu, ez. zaluntxian horrela Hori ibiltzen da, duzun platera dela. bai. Bueno, hain lehenengo, enbiuna, arrautzak nahaztuko, Kolore polita hartzen du, bai. Hori da. Sortzi arrautze, Zortzi arrautz, kilo erdi piper, hiru batxuri, da ez gaina Hogei- zenbat? esne gaia hiru laurden. Bai, litro bat eskax. Bai. Bai. Da batxuriak hiru batxuri, Hiru ale. eta, bai. Eta gurina berrogei Berrogei gram. Ondo. Bai. Gatza botatzen diot, berrido, piperrotza. Eta horren hasi behar aldezu? Turmizakin birrindu egin behar dezu? Ez. Barilakin. Ez, ja, Ondo. oin, barilakin. Jasen kendu. dut gabe bitartian. Oin, eta atzen bostazu beste bol txiki bat, hau, Bai. ja pasatzeko, mesedez? Bai. Itxen iman orduan zukaldari. Gaztetan hartza ibilitakoa. Hoxen. Hori da, bai? Mundu hori ezautzen du, ezta? Bueno, danetik egin behar. Ez da erresa, bueno, hartza ez da izatetik erreza. angio sukaldea, Ez. porque hartza izatea Hori da, dana libre dana mendikia, libre, no? hori, Eta hori. gero sukaldian egin beste ordu Sartu barruan, zuluan, zeitzi zulu da, azkenian. Xaro, bai. Eta betik horre, baina Bai. ez pentsau, zeitzi
udan primeran egoten da hartzoi, baina gero neguan Negua gorra, gaurko bezalako egun hartzen bau, Bai. keispian egoteko bezalakoa da. Joan gaur egun bordak eta ere eukiko ditu ondo itxita. Bai, baina Eske mejoratuko zen, ardixak jateko Zaitu han inberdia. egon biazu. Bai. Zuen sukaldiak ez azka biztikan. Oan dakazun sukaldian... Handixa da, eta bueno, handixa eta argitxasuna duka, ondo, orduan, ondo. Askotan ez duka Nola esan bastiri duzu zulua, baina behat. ez, Ez, ondo. baina asko, sukalde asko izaten dira zuloa bezala. Hori da, baina zuere kasu ez da. Ez, ondo. Guria ondo dau. Atzeletiko zuziera, Kantabriako mezean. Bueno, han agertu enbiasa puskat geixau, Bueno. Oin neguan isa hobeto ez irtetzia, Da hona iziakin eta bai. Esaten da, puskat... Bueno, baina patata gerri xarrera jan, o potxa batzuk. Eta hola jan ezkeo, Hombre, eta iziartea bera, eta nien berbizka. Xiako. Hori da. Hola, xeningu. Eta gero, kirola zerbait egiten duzu bizikleta, eta Ni mendira joten naiz. Mendira? Ixe egunero. Ixe egunero? Bai, bai. Giro txarraitzen badau, ipintzazu txamarra, txapela, ondo ipinitza, ondo tapau, eta venga, txakurra dukat, eta horreitxik, paseatu egin behar. etaren bia da, derri horretara bihar. Da, jai dukatenian be, mendira. Iriko jaixak eta etxa gustatzen. Ez altazko gustatzen. Ez. Tartien itia bato beste bai. Hori da, baina bestela ez. Gustora egoten naiz... Eta txakurrak nola izena du? Argi. Argi. Eta ze raza da, nola da? Baduka, da, pastor aleman eta jaski nahazti. Jaski nahaztuta. Oso txakurra edarra. Bizilla, ez da, zangoa, bai. Eta gero untziak eta dukate txian, ja. Bai. Hasi dana. Ondo. Laguntza jona. Bai. Umiak eitzen dozte, alabiak eitzen dozte, nintzek eitzen dozte. Zaitxik, zela eukitzen duten untziak etxian, gero... Untziak eukitzen dituzuk, bai, Bai. Eukitzen eta gero saldu etxitxut. Saldu? Bai. Jatetxea ekartzen. Jatetxea. Saltzea? Bai. Osak, ikusi duzu, ez? Jatetxeko nagusiakin geho behak egiten du. Hortxe. Hori da. Gainera, alabiak laguntzen dozt. Bai. Untzia zaintzen eta janaria moten eta asteburutan da. Eta gutxi gura bezatzen bat hola etxia. 20 bat eta hola? 20 eta 30 eta eukitzaitxut. Da orduan berak esate, eta lagunduko zut. Ze biertu? Hori da. Ondo. Da laguntzeoz, baina gero saltze duteni esateoz da, nire partian nunda ba. Karo, hori da. Eako. 12 urte duka, baina... Nik 12 urte nuka nian onjegan ez gekiun zertan gabilen ba. Diru truko hori etzin egiten dut, Bueno, bau, hola xen. Hola xen da. Oin ipiniko. Molde baten. Laxen, justo ba. Primera. Hau eitzen dugu, lehenen jogun bezala. Bai. Horruan, odina, berri edo eitzen dugu laxen, bale? Bai. Oin ondo lotu. Eta barrura. Hau onbia da... Ordu terdi horrela. Ordu eta da 40 minutu. Ia ez notu dut orduan. Hori da, bai. Ordu terdi gutxi gora bera, ordu terdi, hori, esan dugun bezala, atzo esan ginoan bezala eta... Sistema berdinean, hori da. Sistema berdinean. Oinurakin... Justu, bai, bete. Pinikotzu. Eta barrura. Bai. 140 gradutan zan. Ez, hau da... 100 gradura zaitsi da baborean ere. Bale. Hori da, bale, ondo. Bale, nahi da. Eta barrura. Hoi ema. Kontuz, zabalduko zut. Hoi ema. Zuko utzio zuen. Aberik ingabe. Hola, bitatik heldu.
Eta badura. Oso ondo. Horrega, Kontuz, hemen. Zuk onduko duzu plastikoa? Bai, oin frigorifikora daun bezala sartu behar da. Bale. Gero kenduko tzau. Bale, eta horreko gunien bezala gero handa honatea. Handa, eta... Bale, paseitu nator. Ondo jatu da. Itxura hona daka. Hori da. Primeran. Bai, listo. Plastikoa kendu. Plastikoa kenduko tzau. Bai. Eta prest. Ez. Sorpresaren bat badeu. Ez dago sorpresarik, hau betik igotzen da puxkat. Bai. Erotasunakin piperra. Eta hau esan dezu kokteletan dorrela, hogi gainean da ipintzen dezuela. Bai, ipintzen dugu, etortzen dienean klientiak, ipintzen dugu, itxentzearren. Jendeak itxentzen da benean, hori, belengo platea. eskatzen duenean, zer da, etorri bitartian, eragila eta ogilatatzen da momentuan, horrela. Ipintzen da, Ondo. Asko gustatzen da, Hau be. Hau ez du kobratzen. Ez duzu kobratzen hau. Hau ez. Hau da, hori. Opari. Opari bat. Ez, ondo gehiatu da, primeran. Ez, igual ur horik endu, ez, hola xin ondo. Igual pixo Bai, kenduko tzat. Nik ultziko diot honela. Laxen. Horrela laniteko lazatxo. Primeran. Vale. Bueno, onja. Baterian ipiniko. Bai. Eta hau izaten da, hotzian horrela xe. Bai, hau izaten da hotzian. Haxen. Eta hemen hau zer da? Eskatxo baten, koiara bat behar dut. Firma egin behar dezu. Bai. Eta zerrekin? Zerrena da hori? Hau da balsamikoa. Balsamikoa. Hori da. Eskatxo batzen. Eta lehen bezala. Hori da. Ekitardiko tontzu hartuko dula, ez da, politena. Bai, zati politena hartuko, ertitxik. Zaten da. Kasu honetan zu jarriko diozu errazila hundila bezala. Bai, hau ipintzen dugu hori, Zatika. Horrela bai. Eta beste bat. Horrela, xe. Aperitiboan jartzen zuenean hau izango da zati txiki bat. Osa, hau lauentzat bezala. Hau lauentzat bezala, Bale, ondo. Hemen konfintatutako piper gorriak. Laguntzeko puxkat. Bai. Hau, entzun dezue, badakizue, berta jumorko zue. Porque jaten hasi baino lehenotik jo, doain ematen digu aperitibo hau. Hori da. Hasiera ona. Eta laguntzen diogu, tosta batzukin. Hori da. Oso Hora ondo, da, gaurko lehen biziko platera, hausen. Aurkeztu eta gainetik hemen ekarri dugu etxeko karta, La Huerta Vieja, izeneko jatetxea. Guardian bertan dagona. Eta hau, berta junezkeo, doain aperitiboa. Hori da. Esan da bezala hasiera ona. Oraintxe gure azken ikutuak ezan, eta berehala aztatukoet. Pikilo piper gorriak birrindu. Baratxuri aleak eta gurina gehitu. Arrautza, esnegaina, piperbeltz txuria eta gatza gehitu. Guztia, birrindu eta iragazi. Listo, tastatzeko prez. Hori gainean ipiniko eta ez da, hola? Bai. Piskat honela jarri hori, zatituten eta piskat. Honek edeko. Bai,
utzikan. Kobila bezala gehiagik hartuet. Ona. Zarrera goxua. Bai. Oso fina, hori zen, zabor aldetik horrela. Eta piperra, potente, bai. Eta gainetik doain, zer gehiago eskatzen dugu. Oso ondo, oso zarrera ona, eta gaurko hasierare bai. Oan bagatoz, bigarrengo platerakin. Hori da. Zer izango ote da, zure esan. Beha gure zeiongo dieta. Vale. Bagatoz.